Bateratzen ikerketa proiektu bat da, Gipuzkoako langile eta enpresek zuten behar amankomun bati erantzuteko sortu zen duela 12 urte, Gipuzkoako Foru Aldundiak bultzatuta. Behar hori ongizatea da, alde batetik enpresarena, beren etekin ekonomikoa eta jasangarritasuna ziurtatzeko, eta bestetik enpresa hori osatzen duten langilegoaren ongizatea. Bateratzen taldea behak eta lanetan aritu gara. Eta egin duguna da 130.000 langile baino gehiago inkestatu, beraien ongizatean eragiten duten antolaketa alderdi ezberdinei buruz. Gaur egun, sektore anitzetako 800 antolakuntza baino gehiago biltzen dituen datu base longitudinala daukagu. Bateratzen proiektuan parte hartzen dut lan ikaste partekatze moduan. Nire eginkizun nagusiena da datu basearen datuak ziurtatzea ondo daudela. Datu hauen trataera oso garrantzitsua da, zeren eta azken urte hauetan datu asko pilatu dira. Eta datu hauek ez badaude ondo gordeta datu basean, guretzako oso zaila izango zen datuen analisia ondo egitea. Datu hauek aztertzeko metodologia empiriko bat erabiltzen dugu. Azkenian egiten duguna da enpresari bere sektorekiko daukan konparaketa eman, eta gero konparaketa honen bidez enpresak erabakiak hartu ditzake. Eta konklusio bat garbia da. Pertsonen ongizatea eta antolakuntzaren errendimendua aldi berean hobetu edo bermatu nahi duten antolakuntzek langilegoaren emantzipazioa bultzatzen dituzten lan sistema parte hartzaileak ezarri behar dituzte. Lan sistema hauei STAI deitzen diegu, eta STAIak ezartzeko metodologia bat sortu dugu. Datuek garbi erakusten digute. STAIa ezartzen duten Euskal Herriko enpresetan, konpromesua eta asebetetzea 24% handiagoa da, eta produktibitate ekonomikoa 18% handiagoa da. Hortaz, garbi dago irabazi-irabazi erlazioa lortzeko STAIak bide bat direla. Eta hemendik aurrera gure planak, STAI horiek ezartzeko edo irabazi-irabazi erlazio hori bermatzeko ekintza eta metodologiak doitu eta berriak definitzea dira. Beti ere, pertsonek antolakuntzetan daukaten rol nagusiari balioa emanez.